senyor hartzen dut, kate berdean sartu gara, eta lehen aipatu dugu da, kate horienetan hiru txanda egongo dira. Txanda honetan, lehenengo kaletik, Portugaleteko jarrikirako dutik eta zau, bigarren kaletik, deuztu daukagu, eta laugarren kaletik, Busturialdea erantzu daukagu. Non ez goazen garen erraldoiaren ondora igo nazazu nire mendira zure gailurretik gora zera elur gazietan eta lehen aipatu dugu da, kate horienetan hiru txanda egongo dira. Txanda honetan, lehenengo kaletik, Portugaleteko jarrikirako mutila daukagu. Honek ARC bi ligan bigarren postuan doiaz, hogeita hamabost puntuaz, eta berdin duta dago liderraz, hogeita hamabost puntu horrekaz, Euron entrenatzailea Jaime Rios asturiarra doke, hainbat urtetan zierbenan ibilitzakua, eta patroi lanetan Jon Larrinaga monasterio dauke. Ganera aurten, Portugaletekuak kapaz izan dira mutrikuko ikurrina irabazteko. Eta Bizkaiko txapelketetan hiru bidarren kale bigarren postua. Bigarren kaletik, deustu daukagu, zazpikren postuan doia ARC bat ligan berrota mahi puntoaz, Euron entrenatzailea Alexander Esteban kantabriarra da, hainbat ez aldetan ibilitzakua, Castro, Norillo, Nazileron eta abar, eta patroi lanetan gaurkuan Daniel Arana dauke. Eta laugarren kaletik Busturialdea erantzu daukagu ARC bi ligako liderra, hogeita hamabost puntu bat, eta esan dugun modura lehen, puntotan Portugaleteaz bardin juta, Euron entrenatzaile lanetan Luis Salvador Dabila aurtengoa, bermiotarra, eta erantxo betarrak, onarte ARC bizan jokatu didatzen lau estropaetatik, bi irabazteko kapaz izan dira, Etxeko banderia, Elantzobeko banderia eta Donostiko ikurrina. Euron patroi lanetan Aitor Gondra dauke eta Elantzobetarrak Bizkaiko txapelketa bat dauke 1900 eta 1998an lortutakoa. Askatu nadin zure loturaz, behar dezadan airea. Ez nadin izan jainko lurtiarra, bai ezinen bidaidea. Igo nazazu nire mendira, zu ez baitzaran irea. Thank you.
goizeti jeiki naiz, zeo zer berri egin nahi du. Atzoko promesak orde eta bihotzean giltzapetu. Gizon berri bat nauzu, urruti pasiatu dut gau. Oroitzapen mikatzak irrifara batez zagurutzen. Goizeti eiki naiz gau, lasai arna sartu. Jada begiak leo, burua, burua altxatu. Egon urbano akabo amez gaiztoa, zaite muitu bano. Bueno, señor, dicen esto en el elenco que están teniendo con el elenco que va a poder poner de Ucaúz, de su artía, el elenco Caletic, o su Caletic, Vox, Berrogeta, Vox, Igarri Caletic, de Ursu, Vox, Ogeta, Emerezi, eta, la Guarren Caletic, Usturialdea, El Antobec, 6-0, Lago. Beraz, ba, estropada buruan, Igarri Caletic, de Ursu, Vox, Minitu, eta, Ogeta, Emerezi, segunduko, denpora horrega. Tenemos los tiempos de la primera ciudad de esta primera tanda del senior masculino por la calle 1 por Tibaleta es un tiempo de 5.45, por la calle 2 Delta es un tiempo de 5.39 y por la calle 4 El Anchove un tiempo de 6.04. Gogoratu bebai, bizkaiko txapelketako lehenengo lau zailkatuak Euskadiko txapelketarako zailkatzen dira zela eta Euskadiko txapelketa hori be atzenete bat du zailak hogeita batian hemen legitxoko uretan jokatuko gara eta emakumezkoetan partatu da lau traineruak beraz Delso, Ondarru, Izunta eta Luzana zelkatu diraz, eta Gizuntzutik, etorriko dirazen taldiak, zego dira, Donostia Rolaunak, Horizo, Zogo Taldea eta Ondarri Bizan. Beraz ba, hartze bete barru, egiko dugun Euskadiko txapelketan, emakumezko taldietan horrek izango dira, Euskadiko txapelketa hori lehiatuko da bena. Gogoratu bebai, mesedez, antala zaien modura eskatzen dozu begula, maskariak egiteko ikinita, depora guztizan, distantzizak mantendu ezin dira zen tokizetan. Ajerik ez eta kompania honean esnatu. Ispiluari begira atzamarrekin horraztu. Azoko promesak korde eta bihotzea giltzapetu.
partido Moura, bigarren estiaboga, gure montra de lehenengo zendako traineruak, eta denpora konek izan dira, lehenengo kalesi portugalesek 11-0, bigarren kalesi deusu 10-44, eta laugarren kalesi elantxobek 11-43. Tenemos los tiempos de la segunda estiaboga de esta primera tanda, por la calle 1 portugalese ha hecho un tiempo de 11-08, Delso 10-54 y el Anchove 11-43. Txalina txukaio zan urtian, herriatako fradia zarratu zian. Txatxama txalina txukaio zan urtian, herriatako fradia zarratu zian. Tirikitena beltza morena, ontza bat txokolate goiztian onena. Tirikitena beltza morena, ontza bat txokolate goiztian onena. Txikia izan arren izan lekea bila, biba elantxoeko tambolin txerua. Txikia izan arren izan lekea bila, biba elantxoeko tambolin txerua. Tirikitena beltza morena, ontza bat txokolate goiztian onena. Tirikitena beltza morena, ontza bat txokolate goiztian onena. Txatxama txalina txukaio zan urtian, herriatako fradia zarratu zian. Txatxama txalina txukaio zan urtian, herriatako fradia zarratu zian. Tirikitena beltza morena, ontza bat txokolate goiztian onena. Tirikitena beltza morena, thank you.
denporak, lehenengo kaletik Portugaletek 17-13. Bigarren kaletik Deusu 17-10. Eta laugarren kaletik Elantxobek 18-21. Tenemos los tiempos de la tercera hacia Bogaleta, primera tanda. Por la calle 1 Portugalete ha hecho un tiempo de 17-33. Por la calle 2 Deusu 17-10. Y por la calle 4 Busturialdea de Elantxobe 18-21. Bakarrik ikusi arte enuke hasi nahi adio eske ez dira pasako urteak hainbeste nire ausentzian zaindu zaitezte olerki batzukin nator zugana erreki emazpaldi datzi zidana zugandila zoa zuri emana Tu ez dakidan alako zama Bin batean zure kaletan sorotu Zertarako baina zemetzataratu Gaztetan intzaizun gogozo lartu Kitxana batekin nintzen elkarratu Piztu ere zure amorrua Pobre izateak zuen errua Ura sorginetan idea brua Han sortu genuen deskalabrua Ura sorginetan idea brua Han sortu genuen deskalabrua Jaio ziren seme alabak Haiekin batera barru ikarak Laizteri zildu ere erriko aldabak Namaitu ziren kilingo kabak Lehenengo zanta hau amaitzeko zorizan Era argitzen dator Deltzu txantonen buruan Eta ikusten dugu zero kale honetara zintzabela Obatzuk aprobetzateko eta Poparian, zelan datorren trainerua Bigarren posturako finkatzutak hau Portugalete Aurreko hiru luzietan modura Eta hirugarren posturan Busturialdea erantzio be Hor dator, bebai, estropa leku erdi inguru horretan Azken paladetan zartun da Deustuko tomatera Azken olatuen laguntzi hartu nahi zan Txago hondi bat eurontzako Txanda hau era argi zan irabaziko dabe Ja Deustu Arrigera de azkane olatu honek aprobetsa eta helmugara heltzen Bigarren postu da hori lortuko da betxan honetan eta Arrigerako azkan paladetan Ja, eurontzako be eta Busturi aldera be azkaneko minituen barruan horbator Estropadaleku erdi-erditik Gracias.
eta aurreko txandako azkal denpora fresku hartian daukagun, lehenengo kaletik, Portugaletek, 23-01-93. Bigarren kaletik, Deulzu, 22-25-64. Eta laugarren kaletik, Busturialdea, Belantzobek, 23-40-10.